Bueno, ni Santi Uribe naiz, Ondarrutarra, Ondarrun bizi naz. 71 urte daukaz, eta hasiko lehenengo aldiz, Itxosalo esku nintzen, 10 urtekin lehenengo gaba pasalean, ze etxin egon motor txiki bat, eta etxeko gutezit, atxitzen zen patroi, atxe eta osabak eta gutezien, eta han lehenengo gaba pasalean. Ze egoten nintzen, gazte nintzen itxosa eruten espanitxuen, egoten nintzen neharrez. Baten nintzen atxitxak, agarra da barru bezartu. Da, tapa eta antxoko nintzuz, bela batea, gaba pasaten. Ordu nahi 10 urteko nintzunik. Eta gero arrezko lantzimen itxosat ebeste lantzien eskolat da ala ebili nintzen. Eta 14 urtea eskapan eban, orduan gure etxeko motorrak ezean berdan bestek emoteze, 3 mailak kordan debiltzen zin. Eta iruan hasek ginen da atzare pentsatzen du bakuraguti. Eta bakuragu nintzen, Pedro Bustioaz, Bustio txikixiz hartu nintzen, Pedro Goikotxeaz, da nahi nintzen urtebi. Lego narek enpresek iban beste barko bat, soterit eixenako bat, dan segin eban. Bertan enpresan beste 11 urtein egon, soldakun arte. Ibintzek ginen zimarron txan, aturetan, dakute ginen Korunja, Bigoa eta dan eta aturetan gute ginen. Da gero, 64an, lagun kuadrilla bat pentsatzen duen formate itxi. Da gero torriz hori kooperatiba moda, eta kooperatiba egin duen barko bat, 64an Gabon bueltan, ekarri genduen etxera, izan azeikoan bilat ondarroa. Eta gero arrezke egin duen beste bat, barko bi egin duen zen, beti zagustan. Da, han pasan entzun kooperatiban barko bitxan, beste, 15 urte. Hon bixe bitxatin, 15 egin eban atunero buelta bat. Atunero auto batetik deitxusten, da atunero nintzen Albakora 4, ontsi urten da gaine, argazkizetan, ongoxe egunetan. Han egin eban kanpaina bat, martzutik eta agostura arte, 5 hilabete. Ze orduan denpora asko itxezan, 5 hilabete itxosun, bat itxezan, hilabete itxezan etxin. Da etxea eta horren itxean, handan baxetan, etxin bezeo bazen gauzak egokit pentsaian duen etxin geratzen, da lehen gotok izan oztabe zartzi. Oztabe barriro egon nintzen kooperatiako barkure, lehu ibil nintzen tokire, eta han zegin eban. Hanko ginen Venezuelare, Ondarrutik kontratu egin duen, fabrika batiaz dali ginen Kariben arrantzan, han beste 5 hilabete. Da gero handik amatxu eran Laroixan sartu nintzen pintxero baten, Dolores Karadetxe eseneko baten, da bota nintzun jubila arte. Eta han hasi ginen Laroixan, Frantziko kostan, arrantzan, lehatzetan. Lehenengo hasi ginen, 6.000 amoa zero palangli, o pintxu esatutzena. Eta gero ginen geruak eitzen, apaxut, bizimoru txarrago bat, eta lehenengo hasi ginen bastante hona zen. 6.000 amo eta ondo etxe gendu biharra. Gerua geisha eta amo geisha, biharra geisha, eta jentibe nahi gabetut biharrazko etxe bat jentik eta arraine bekuntzak itzitzen. Eta hortik jute ginen negun kantile eta biharrea. Kantiletan konkretoki topa duzen geure guztez, 3 lauzulo
arrainez hartze zanak Kantabrikure. Da naute ginen enero febrerun zain, pintxeruk, antxe zulun zartute, 10 barko igual. Da erdiko bisek atrapateben arraineo irurak. Da beste guzti zain egote ginen txanda hartzeko akuteko gara. Dolani pasaren zen 3 urte, da atzanik konturatu ginen, anatrapatek gendun lehatzak, dezo egiola. Oze, huevo asko guazela. Eta orduan egin duen, danon arte alako bat, dokumento bat, txosun egin du gainea. Akorraten alze, larota bostit, zala usteot, larota bostit. Dokumento bat esaten, arma horiai, bafor jauiai, ez gabizela ondo, ze bigarra etxo txarto, ze hartzeo zela huebak hartu eran, ze karteken zuen igual konparazio baten bosten o zeiden o zazpirenkoak lehatzek arte mazan. Ekarte zin igual egunkak garbi. Eta ikusi gendun txarto egizela, dorreatxik gendun hori eskritu hori. Eta ezagetek entzan zela nahi bizan enero febreru, handik eta araine pasa arte hortik plaide, eta plaixan dezo bat da gero, bajun egile arrantza. Enero febreru zela nahi bion jai, txusak hunbaik, araine pasa arte, dezo bat arte. Eta etozku maimenik imon danazan eskritu ez da itxemon bamen, baina ezaben bueno, ezaren ziren, egizto zuen esan da. Ezautzen konbenzioik guai, pintxoko patroik zelan diro asko irabazteon, nahi dugu Andriaz etxin pasati enero febreru, nahi botzai bolanta. Boizan erantzuna. Eta gu pagin gitxen, ez gehi bizela ondo. Dana ez da, gu pagin bie minazko egin dune, etxekin geugazena, beste gauza asko mogule. Konturatu beran, hoxe erantzunei mozkundu, zei gendu barriro. Baina arainekuntzan gerua gitxia eta gerua gitxia. Da gero junbiritza gendu gero horri lagat, eta Frantzio Kostati zabaldu ginen porkopinia, grantzolea, eta eskozide, daneta. Da eskozin, gure aurretik bekuntzin, ze hor, laota, 5 bazar, 6 bazar, eta ze urte zan, hasi zinin. Da araino ondo topasan. Baina gero bekuntza makaltzen. Da, orduan gute ginen, egin udalen pori ero Frantziko Kostan da Grantzolen, da atzaneko 3 hilabete itxea gora. Licentixi eukenak, danak ezeko licentixi egita. Orduan licentixi begitxi goan da. Deitxe zan partidute Frantzi zati bat, da gero eskoziko bete zati bat.